Miresgarria. Hizkuntza bat ez daki ona ala txarraren berri. Hori gizakion kontua da. Hizkuntza bat itzalaren antzekoa da. Ukanbila altxatuz gero, hark ere altxatu egingo du. Iesi bazoaz, hark ere zure atzetik egingo du ies. Hizkuntza batek ez daki egiaren arrazoaren berri. Hori gizakion kontua da. Hizkuntza batek ez du hormarik eraikitzen, kolorez pintzatzen ditu. Hizkuntza batek ez du inoiz batu egiten gaitugu. Baina hori bai, hizkuntza bat hil egiten da. Ni euritanta banitz egingo nuke zure zururrean txerriz. Lurrera erortzean salto, eta hodeietara joango nintzateke berriz. Elur zuri, hotz-hotzez egin dugu panpin motza. Tripa handia eta zuhur zorrotza. Denok entzun dugu haren entzotxa. Nor prestatuko dit urte arte bakarren, nor prestatuko dit bihotza. Semaforoa kukuka, 3 kolore keinuka. Ambulantzia oiuka, niuka. Motor beltz orruka, burunka. Auto guztiak marruka, fiuka. Ilargiak burunka, eta maiteminduak musuka. Gaur kontatuko dizuegu ogia eta ura. Hau hori eta ura, edaririk onena, iturriko ura. Hemen horretan, ogia pare emaketa jan. Igoko luke zuhaitzik altuena, baina ez luke pasatuko. Errekarik txikiena. Inurri batek eman dit gaur pena. Urak zeiraman errekan behera. Hankak mugitzen haren, alde batetik bestera. Ezin irten lehorera, nik ez du nahi ikusi. Inurri gureetan, ez malkorik begietan, ezpenarik bihotzean. Erroak ebaki banizkion nire izango zen. Ez zuen aldegingo, baina honela ez zen gehiago, txoria izango, eta nik txoria nuen maite. Eta nik txoria nuen maite. Zenbat urtanta itxas zabalean, zenbat izar zeru urdinean, zenbat letra liburuetan, zenbat minutu ote ditu mundu zahar honek, infinitu. Zenbat marko izuri dira sufrimentuaren kutsatik. Zenbat musu banatu dira metasunaren atzitik. Baina infinitu ditzen bada izu. Malkoak urtanta bihurtzen direnean, minutuak letra eta izarrak musuak infinitu zenbaten orduan jakingo dugu. Behin amak azokara eraman ninduen. Han, txito bat erosi zidan. Txitoa kartezko kutxa batean zetorri. Ama nire eskuetan jarri zuen kutxa. Sentin izakeen txitoen hanka txikiak. Liburu horixe da, kartoizko kutxa batean zerbait bizia duena. Amak esaten dit, isirik nagonean politagoa naizela, eta gaixo sukarrarik nagonean eskuak kopetean jarri eta begira zer esaten diren. Ara, ez aldaukaz izketarako gogorik, zer gertatzen zaizuain, ara? Nik ezin dut ulertu, zergatik nahi oten hau ama gaixo nagoenean berditzu eta ondo nagoenean mutu?